iritsi gara. Egin duguna pixka bat izan da euskararen erabilera indartzeko edo bultzatzeko esparru desberdinetan ideiak eman edo amestea izan da pixka bat gaurko ariketa eta landu ditugun esparruak izan dira sentsibilizazioa, erabilera, espazioak eta azkenik instituzioak edo... Iruditu zait nahiko abstraktoa gaurkoa, osea ideiak ateratzeko eta saia egin zait. Egia da hori ideia pilo bat atera direla, lana handia egin da, eta orduan ideia guzti horiek barneratzeko igual oraindik falta denbora pixka bat, guzti hori ongi barneratzeko, eta sentsazioa da lana handia dagoela, ez? Hemendik aurrera. Joan oso ongi eta oso interesgarria iruditu zaigu adibidez Tarrabiako eremu erdaldunak, adibidez kirol instalazioak, kirol jarduerak, kultura aldetik ere bai, euskalduntzea eta euskararen presentzia sustatzea. Ni asko gustatu zait Tarrabiako herri osoa sentsibilizatzearena eta uste dut bideoen bitartez oso ongi joan daitekela. Kanpainai jartzearena Tarrabiako denda edo komertzio guztietan. Kultur eskaintza ere, WhatsApp bitartez bidaltzea udalak berak. Ideia asko atera dira, nik uste dut nahiko emankorra izan dela, proposamen interesgarri asko daude eta uste dut ongi aprobetxatu dela eguna. Ni igual kultur jardueretan azpimarratzeko batez ere kultura ez konsumitzea ikusle bezala, baizik eta parte hartzen diren ekintzak interesatzen zaizkit. Hala nola antzerki talde bat sortuko balitz, edo agian inkluso bagor proposamen bat, pastoral bat martxan jartzearena hemen herrian, interesgarria litzateke, zen horrek derrigortuko gintuen nolabait kolektibo ezberdinak bildu eta sorkuntza prozesu bat eta sortzea, eta hori guztia euskaraz izatea lortzen baldin badugu, izan daiteke aukera bat pastoralaren ideia. Zer da? Nora iritsi gara? Zer da eraikin hau? Hau, Tarrabiako euskararen sormen lantegia da. Hala, zein ideia ederra! Eta zer egiten duzu hemen? Gu artista gara, eta artefaktu desberdinak egiten ditugu euskeraz. Artefaktuak? Bai, poesiak, ikuskizun anitzak, performantzak, musika, instalazioak. Eta horko hiek bertso hop eskolako dira. Gero gu arraroak deitzen gaituzte. Bertso hop? Tarrabiako plaza da gaurko nire baza, jende den aurrean botatzeko airean, zen olako alproja daukagu gura aurrean. Alproja deitu dit, erantzungo dio nik, horrelako hitzik nire ez da goki, ni bai naiz artista, de la pista. Solista, laboaren alaba, ta joko dut aldaba, lotzen nahi bat silaba, zuri esateko. Erotzen zaizu baba, entzunez nire tralara, ta ni zurea entzunez, botatzen dut graba. Jarraituko dugu gero, hemen badira biero, guri begira edo harrituta zeharo. Dirudit astronauta eta pizka bat tronauta, nondi zatuzte horrela? Ara, nolako txapela, zer uste zenuten inauteriak zirela? Ara, zer divertigarria? Ederra bota digute. Bai, zera. Kaixo,
urrunete gatoz? Urrunetik, martetik edo batek dakinondik. Ez, hemendik. Zure sormentagerra ezagutzera. Zuek bertso jopo eskolakoak zarete, ezta? Bai, Eta zer da egiten duzuena hemen? ba, denetarik nik basak egiten dituk eta berak dantzatzen ditu. Harrigarria? Kaixo, Marisa, zer egiten duzu horrela? Aiba, Jokin, dakizu euskeraz? Aspaldi hasi nintzen ikasten. Noski, 20 urte pasa dira. 20 urte? Bueno, bai, gure gauzak dira. Bai, ale, Agur, Joki. Agur, agur. Hau, bestei kontatu behar diegu, Bai, guazen berriro iraganera salto egitera. Atzera kontua. 3, 2, 1, sartu iraganera. Ara, Atarrabiko telebista, barrua sartuko naiz. Barkatu, eseri naiteke? Zunortza da. Urrunetik nator. Bai, eseri. Motxilak enduko dut lehenago. Gaur egungo romes hauek... Esan? Ba, jakineko nuke zuen lantegi edo estudioretan zer egiten duzuen. Ba, Atarraiako eta Iruñerriako gertaetan jartzen dugu harreta eta gertatzen direnak euskaraz kontatzen ditugu. Gainera, Atarraiako youtuberrei espazio bat ematen diogu eta emisio orduak guztion artean betetzen ditugu. Atarrabiko youtuberra? Bai, denetarik dago. Sukaldariak, matematikari praktikoak, arropa biziklatzen dituzten tutorialak, historia kotatzen dituztenak. Baina, kontxo, hau interesgarria da. Hauek kontatuko diet. Hauek flipatuko dute. Atzera kontua hasiko dut. 3, 2, 1...